Kaixo neskamutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Pentsatu alduzue inoiz zein aurkikuntzek gure bizitza aldatu duten? Gaur hitz egingo dugu pertsona bati buruz. Milaka eta milaka pertsona salbatu izan dituena. Eta zein izan zen bere aurkikuntza. Gaur Alexander Fleming doktorari buruz hitz egingo dugu. Antzinean, infekzio guztiak sendatzea oso zaila zen. Pertsona asko horregatik hiltzen ziren. Eta arazoari ez zioten irtenbiderik topatzen. Alexander Fleming heldu arte. Alexander Fleming Eskoziako mikrobiologoa izan zen. 1928an bere aurkikuntza egin zuen. Mundua aldatu zuena. Bere laborategian lanean zegoela, bakterio batzuk aztertzen ari zen plaka batean, eta plaka horretan lizuna agertu zen. Fleming doktorea konturatu zen lizunak bakterioen hazkundea gelditzen zuela. Eta horrela historiako lehen antibiotikoa aurkitu zen, penizilina. Penizilina aurkitzeagatik Fleming doktoreak 1955an Nobel saria irabazi zuen. Penizilina gerra askotan erabili zen, adibidez, Bigarren Mundu Gerran. Eta garaian gaixotasun hilgarriak zirenak sendatzeko erabili zen. Eta hau aurrerapen oso handia izan zen medikuntzan. Esaterako tuberkulosia eta pneumonia sendatzeko. Pentsa, duela hainbat urte, infekzio batek zure bizitza arriskuan jarri alzuela. Edota gaur egun, gaixotasun eslarritzat hartzen ditugunak, duela zenbait urte, hilgarriak ziren. Eta Fleming doktorari esker arazo hauek amaitu ziren. Batzuetan bilatzen dugun erantzuna, bilatzen ez dugunean agertzen da. Hain zuzen ere, espero ez dugun unean. Eta galdetzen dizut zuri, Fleming doktoraren historia ezagutzen zenuen? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala eskerrik asko eta laster arte.